espazio bat zeditzea elkarte bati bakarrik edo elkarte ezberdine batera juntatzen diren beste elkarte bati. Orduan, uste dugu, nik uste dut gure kasuan elkarte bakar bat izango ginateke, eta beti hitz egiten zen ere bai, kolaborazio bat egon beharko litzatekeela, edo elkarlan bat udala eta elkartearen artean, eta horretarako positibotzat ikusten zen mediazio bat egon beharko litzatekeela, edo laguntza bat bien arteko elkarlan horretan definitzeko, ezta. Ikusi da ere bai, garrantzitsua izango litzatekeela elkarteek proiektu bat eramatea udalari, beti ere erakusteko zer lan egin nahi den, baina aldi berean ikusten da ere bai, segun eta zer motatako elkarteak diren, agian ez daukatela posibilitaterik proiektu bat garatzeko, zer den proiektu bat, laguntza behar dutela, eta ez mediazio horretan bakarrik, udalaren partetik agian proiektu hori nola garatu behar den, idea hori proiektura bilakatzen lagundu behar dela ere bai. Bestetik, komentatu duguna, espazioen konpartitze hori, eta ez da definitu zein izango litzatezkeen kriterio horiek, baina beharrezkotzat jotzen dira, behar direla.